Iazko arrakasta ikusita, saia ez berezia eta, bueno, gogotsu. Eta aurten, bueno, nobedade berriak izan dire ez espazio, bueno, bi espazio berri deko guzela. Alde batetik, bueno, lau espazio dauz, bata izango da Ardantza, beste bat Iturrondo, Urreta eta Berribai. Bueno, azkenean nahi izan duguna izan da apurtzu bat edatu kultur plaza eta bueno, herritar guztiei eskaintzea ekintza ezberdinak. Kriston artistak deko guz herrian eta ahotsa eman behar zaie eta holango kultur ekintzetan ba, nik uste dut aproposena dala, jendeak ikustea, herriko artista asko deko guzela, onak, eta bueno, eta azkenean ezagutzen goaz apurka-apurka. TikTok txapelketa antolatzen dugu, deno dakigun moduan supermodan daudelako TikTok bideoak, orden, 12-16 urte bitarteko Galdaka Ostarrei zuzendutako hori da, txapelketa bat, banaka edo taldeka egin daitezke, euskeraren presentzia bermatu behar da, edo kantuan, edo bueno, mezuak ematen diren momentuan, emakume eta bueno, genero arteko berdintasuna bermatu egin behar da, eta bueno, ba, kultur plaza denez, ba, kultur plazako hori, zerbait agertu behar da, edo guneak, edo ikuskizun batera etortzea, eta bar. Jaiak ez daude, ez dago aukerarik hori egiteko, eta bueno, guk planteatzen duguna da kultur ekintza ezberdinak, eta bueno, herritar guztiei eskatzen dieguna da arduraz jokatzea, guk ez badugu arduraz jokatzen, azkenean nork jokatuko du. Eta hau, pues, nik espero dut, ba, 15 egunetan ez etortzea herritar guztien kontra, azkenean gure osasuna da, kolektiboarena, orduan guztion artean zaindu behar gara.